Donostiako herritar batek zergatik eman behar dio botoa zuen alderdiari. Beraz, Aitzole, zurekin hasiko gara eta nahi duzunean prest jarri eta minutuarekin aurrera. Bueno, minutu bat bakarri daukat eta zuzenean erantzungo dio galerari. Zergatik bozkatu hurrengo maiatzaren 26an Elkarrekin Podemosi, balea beti gure konpromisoa donostiarrentzako eta donostiarrekin delako. Ez daukagu asmorik inongo alderdiren muleta izateko, eta zentzu horretan, uler dezakegu progresistatzat eta sozialistatzat duten pertsona askok agian, pixkate ikusten dutela erreferentzia nahiko galdua, ez? Eta zentzu horretan, gure apustua hori da. Hau da, hitz egingo dugu, bai programaren inguruan, beti esaten du, programa, eta akordioak gai garrantzitsu hauetan denokin lortzea espero dut, baina batez ere gure apustua da gobernu progresista eta sozialista bat egiteko. Eta, hor hartituko gaituzue bidean, botu feminista, botu morea, baita ere, jasangarritasuna eta inguruguruaren inguruko botua eta parte hartzearen eta hiritarren eta hiritarrekin politika egiteko botu hori, guk horrekiko apustua egiten dugu. Ez dugu erlojurik, baina eskertu gonizuekin minutu horretan botatzea zuen erantzun. Bai, badakizuk nahi gozpenukeela, baina dira. Horrein Mikelen txanda da, eta Mikel nahi duzunean minutua zuretzat. Uste Donosti merezi duela pixkat, dinamismo pixkat gehiago, ambizioa, gauzak hobetzeko goguak, uste denak nahi dugula gauzak egin, baina pixkat dinamika pixkat. Ella, aspertuta gaude, 4 urtero proposamen berdinak ikusteaz. Uste dinamika hori aspergarria dela, eta betikoa egiten. Uste aldaketa bat behar dugula Donostiko udaletxean, eta baita gestionaren dinamika pixkat aldatzea. Eta hau dana nahi baldin baduzue, badakizute alderdi popularra bozkatu, eta ez dela politika Donostia dela. Eskerrik asko Mikel, 8 minutua, eta Reyes orain zure txanda, minutua aurretik. Lehenengo mila esker entzutegatik, bakoitzaren proposamenak, eta agerian geratu da hemen zenokalako hiri eredu ezberdinak daude. Eta denak konpartitzen dugu, Donostia hiri ederra dela, baina ere jakin badakigu Donostia benetan eraikitzen dutenak hiritarrak garela eta zarretela ez. Eta denok apreziatzen dugu Donostia, kanpotik datoztenak baita ere, baina azkenean guk badakigu zen nolako Donostia nahi dugun eta nolako nortasuna daukan Donostiak. Donostia euskalduna, feminista eta justua. Esako nuke, nolabaiteko Donostia norabide aldaketa bat behar duela, ez? Etxe bizitzarako eskubidea eduki, denda txikiak ere berriro iriki, lan baldintza duinak eduki Donostian bertan, norbera bere bizi proiektua egiteko aukera ahal izatea Donostian bertan, bakoitza bere moduan, bakoitza bere kabuz eta askatasunez osoz. Nik uste hori dela ongizatea, beste guztia postala da. Eta postalak ondo daude, baina postalaren barruan pertsonak daude. Horregatik Bilduk beste hiri eredu bat eraikitzeko gogoa daukagu zuekin eta herritarrekin gure proiektua soziala da, balore etikoetan oinarrituta dago, pentsatzen dugu justizia behar dela hiri honetan, hiri orekatua, euskalduna eta feminista. Beraz, gure eredua konpartitzen baduzue, Bildurentzat boska eskatzen dizuet eta zuen konfiantza, guztien konfiantza, benetan Donostia bere beste norabide batean eramango dugula. Mila esker. Eskerrik asko Reyes, luzetxo, baina tira. Eta orain bai eskertuko dizuet, bai Marisoli eta bai Aitziberri, akaso gehiago nahiko du, ikusiko du. Baina tira. Olako minutuak. Alako
amaitzen gora. Hainbeste segunduko... Beraz, Marisol, orain zure txanda, zure minutua. Bai, Donostiarrek ezagutzen gaituzte. Jakin badakite Donostiako sozialistek, sozialistok Donostia jartzen dugula lehentasuna. Eta gurekin eta gu alkatetzan egon garenean Donostiak aurrera egin duela eta sozialisten lidergo tinkoarekin orain ere Donostia ez da lotan geratuko inoiz. Bizikalitatea indartzea, auzoak indartzea, enpleguari ekitea, etxe bizitza duina eta gazteentzako, helduentzako, adinekoentzako lantalde tinkoa dugu, lantalde zintzoa eta eskarmentu handikoa, eta gure helburua Donostia berriro zabaltzea, irikitzea, anitza izatea, euskalduna bai, baino eleanitza baita ere, eta ez ditugu harresi berriak nahi, ez da proiektu soberanistak eta zatitzaileak gure hiriarentzat, ez da gure herriarentzat ere, gu Donostia guztion artean egin nahi dugu, eta ez batzuek besteen kontra. Horregaitik zuen konfidantza eta zuen botoa eskatzen dizuet. Mila esker. Eskerrik asko zuri. Eta azkenik, Aitziber, zure minutua nahi eran. Mila esker. Duela 4 urte gobernura iritsi ginenean guk aurkitu genuen zerrenda bat. Puntu solteak zituen zerrenda. Txomin, 2016, autobus geltokia, Murlan Sudaltzaingoa, zenbait puntu. Solte, garapenik gabe. Guk egin genuen puntu horiek danak eta gehiago hartu eta garatu. Eta eskema baten sartu. Eta gaina eskema horrek helburu bat zeukan. Helburu argia. Helburu hori izan Donostia prosperitatea, oparotasuna sortzen duen hiria bihurtzea, hiri bihurtzea. Baina prosperitate horri esker kohesio soziala bermatzeko eta lantzeko. Eta momentu honetan langabezitasun tasarik txikiena inguruko herriekin eta hiriekin konparatzen badugu, 8,9, errenta per capita handiena daukagu eta Donostiarron 85% pentsatzen dute ondo bizi direla. Kalitatezko zerbitzuak ditugu, eta lortu dugulako hiria kongeladoratik ateratzea eta dinamismo sozial eta ekonomiko handia jartzea. Eta hori, Eneko Goia bezalako personak osatutako talde batean serioak, langileak, kompetenteak eta arduratsuak. Aurrera jarraitu nahi badugu, edo Donostiarrok bide horretatik aurrera jarraitu nahi badute, EAJ eta PNV-ri bozkatzeko aukera daukate. Kongeladorean sartu nahi badute, badaude aukerak. Okurrentziak nahi badituzte, badaude aukerak. Baina nik txikitan asko gustatzen zitzaidan iragarki bat askotan aipatzen detena, bilatu, alderatu eta zerbait hobea aurkitzen badute bozka dezatela.